Ekipo, gaur 40 urte kortatu gaurreneko maketa batera zonetik. Guatxa, bale. Benetakoa da nerea da. Nik ziurtatu nahi dut badakizuela zergatik gauden hemen. Ze bideo hastezan esaldi horrekin. Madonak egin zuena, bere 40 urte mugako celebration tour iragartzeko bideoa. Ferminek bezala, 40 urteak ospatzeko 2 miribila bete ditu. 16.000 pertsona, Nik entzun nuen Zorrotze da bidean 40 urte muga ospatzeko gogoa zuela. Bere ibilbidean zehar, bidaitxo bat, kortatu, negu gorriak, brigadistak, zelako lurrikara montatu dauen. Nik hori entzun izan banu, balase egon nitzake. Ez oin bezala, sarrera gelditu naizela. Koita hua. Etza bakarra, baina lasai egon. Bigarren soldauta iragarri bezain laster, esan zun urren urterako zerbait preseukiko zula. Zesaten naizea. Egon adi, ezean, olatu ibeidu. Hau noiz esan zon, Ferminek, apirilean esan zon. Eta ia laizter ditu San Martzialak, Santa Feak, San Juanak, danak. Baina egia da baita ere, 2025 ezingo du, kontzertu bakarra iragarri, bestela berdinetan egongo gea. ETB-en azkenengo elkarrizketan, sorpresa zagertu nintzakon horretan, horretan, Ostia, karo, fatxa guztiak izorra ditezela, esan zen horretan, Oine isin, esan zuen, kontzertu batzuk egiteko asmoa zuela, ez bakarra. Bai, baina egila da, arez geroztik, ez du laitzik esan. Justu horrexegatik bildu zaituztet hemen. Ferminek asko maite zaituztelako, eta erronka danok botatzen badiogu, igual animatu ingo dalako. Baina, zaiatuko gara konbenzitzen bida bat egiteko. Onda Madonaren bideoan egitu zuten bezala. Erronka bat botatzen. Bueno, ez que Madonaren apizkan nahi gelitu zan, ez? Nik uste zuela, jendea eskandalizatuko zela bergin sexu txorakeriekin, apizkat eskaz gelitu zan. Nik igual hobe irudikatuko nuke Reservoir Dogs bezala. Bagizue lehenengo estena hor, elkarrizketa danak erretzen, tal. Niko lan irudikatuko nuke. Reservoir Dogsen elkarrizketa horretan, Madonna bea aipatzen da, ezta? Da laika berrien gora, eta bera hori bilten dira. Ekipo. Ez que desbiatzen egea. Hasi nahi esaten, ziurtatu nahi detela badakizuela zergatik gauden hemen. Eta da, Fermin konbentzitzeko, 40 urte holtza gainean ospatzeko, kontzertu potente batzuk eman ditzala. Hainor kanpoan ez gelditzeko gizajoa, bezala guaino, zenin bida dago. Muguruzaren 4 hamarkada, erraz esaten da, 4 hamarkada. Eta hori gontan, sarri bere bandagaz, ez nire moduan akapela tortelka. Baina Ferminei kontzertu bat edo batzuk eskatu duz gero, ez du egingo bakarri Euskal Herria, ez? Ja, egia da. Madrilen bai ala bai adibidez. Hombre, hori erra litzake, baina asuntoa daun bezala ez dakit, ba. Bueno, baina saiatu behintzat, ez? Bestela Bartzelonan, ze Fermin erdi katalana da. Bueno, eta Galizan, ze Ferminak Galiza asko maite du. Eta behitu nik hainoen Blankiz beltza izan nintzenez, Marseillan. Eta Paris, eta Roma. Berlin. Eta Latinoamerika ezin falta. Jota, Japoniare guai izango litzateke. Gainera gogoratzen dut, New Orleans zegoela, bere anaia Inigo hilta gero, bidalizidala argazki bat horrai Japoniarez mozorrotuta Kurosawan film bat modura. Berriz ere desbiatzen egea. Hau dana, kontatu behar dugu, Ferminei baino suabe. Bai, poliki, ezin diogu bapatean bota. Ez dakit, pentsa dezala hemen juntatu gehala musikaren eguna dalako, edo bizita ospatzeko, edo... Bueno, musikaren eguna teknikoki bihar da. Zein portado horrek, teknikoki bihar da. Kontuz, bat horrela, Jonek. Oiba, makuluarekin dator? Baina, hoi esan da Bilboko konpartxere konparitutako euskararen makila. Errenka dator? Bueno, errenka izan ala ez berdin du. Hau dana kontatu behar digu, baino suabe. Bai, poliki. Poliki. Baina poliki. Etzi hori da gindu beharra, ze? Bai, ekipo! Obikura gerra! Poliki. Oso pozik gaudezu ikusteaz, da hori dana baina musuak eta besarkada baino lehen, erronka badaukagu zuretzat, Fermin. Zure 40 urteak holtza gainean ospatzeko mundu bira bat. Ala! Poliki biasa oso ezatzeko. Ni hori zebera, esateran entorren, 2008 besterako, badudala pres, bira mundiala!